Kaixo, Unai Zamonon naiz, eta gaurkoan bularra eta osala lantzeko ariketak ekarri dizkizuet. Prest gaude, mugitu etxean eta goazen egurren batera. Bueno, lehenengo ariketak. Materiala, bihur botin. Lehenengo ariketa, apertura, etzanda. Bai? Nora ikutu gabe, bai? Honean. Hemendik, honean, nahikoa. Eta gora, eta gotzerakoan, bularra uzkurtu. Bai? 3 bidera mar. Prest, 3, 2, 1, guazen. Vale, oso ondo, vale. Venga, un segundo, bai, eskatzeko. Venga, berriro, bularra, bai, prest gaude, eta bi botiarekin, ondo. Venga, 3, 2, 1, guazen. Vale, oso ondo. Venga, ba. Irudidara man egingo ditugu gaurkoan ere bai, bale? Ariketa guztiak irudidara man. Venga, prest gaude, azkena. Apertura. Eta horretu, botilak beteta. Venga, prest, 3, 2, 1, guazen. Vale, oso ondo. Vale, urreko ariketa, bai? Prest, bai? Prest banka, nola, bai? Barra luzearekin, nola egiten dugun hemenkoraka. Berdina, baino bi botinekin. Hemendik, bai? Pista separatuta, bai? Eta itxi goran. Ireki, eta itxi goran. Bai? 3 bidera mar, gozen, 3, 2, 1, ja. Vale, oso ondo. Bularra egin ezute pixkat, bai? Estiratu. Bai? Venga, prest. Guazen. Bigarrena, 3, 2, 1, guazen. Vale, oso ondo.
Azkena, falta zaigu. Azkena. Venga, oso ondo. Venga, jarraian, bai? Ez da kongestioa zuten da. Venga, prest. 3, 2, 1, guaz. Oso ondo. Bale. Horregoan, flexioak egingo ditugu. Bai? Alduena, airean. Eta zinduena, belaunak apeduta. Bai? Hemen. Hemen. Hain ez zuten edo nahi ez zuten bezala. Bai? 3 bider 10. Bakatu. Prest? 3, 2, 1, guazen. Venga, oso ondo. Zuen denbora hartu, bai? Nik itxaroten dizuen. Oso ondo. Bigarrena, egitera goaz. 3 dira. Prest gode? Venga, orain beranak apoiatuta dugu. 3, 2, 1, goaz. Vale. Oso ondo. Bueno, flexioa bukatzeko, azkenekoa, 3. Bai? 3 bider 10. Prest? Venga, guazen. 3, 2, 1, guazen. Vale. Oso ondo. Vale, bularrarekin bukatzeko, bai? Bi gotiak hartu ditugu, bai? Eta, kodean, baldin bagina mazera. Honeaka, bai? Uzkurdurak. Bai? 3 bider 10 bukatzeko bularrarekin 3, 2, 1, guazen. Vale, ondo. Venga, más segundo. Gutxi, bai? Ja kongestionatuta daukagu. Venga, prest. 3, 2, 1, guazen. Vale, oso ondo. Hemen horretu, bai? Hemen ikan. Aurreaka. Ez hemen, ez etzanda, ez atzeaka, bai? Zuzen. Eta horreaka. Bai? Venga, prest. Azkena. 3, 2, 1, guazen. Vale, oso ondo. Vale, dorsalarekin hasiko gea, bai? 3 ariketetxo, 3 bider 10, dorsala, bai? Alde hau ezkerreko, alde hau, bai?
Oso, no? Bale, eta behin. Posizio egokian jarri, bai? Arraunean egingo dugu. Bai? Hankak, pixka zabalduta, ipurdia pixka bateaka, bai? Eta hemen, bizkarra nahiko zuzen, edo ahalik eta zuzenen, eta hemen, atzera. Bai? Iru bidarranak, 3, 2, 1, mugitu etxean. Vale. Oso. Venga. Ja, ja. Prest gaude? 3, 2, 1, goazen. Azken. 3, 2, 1, goazen. Bala, orain, berdin egingo dugu bakarrikan, belaunikoz. Bai? Hemendikan, bai? Gutxi pisatzen du, bai? Hemendik, atzera. Bai? Prest, irudiarana, 3, 2, 1, ja. Wah, ondo egiten baldin bada, wah. Oso ondo. Lehenengo egin da, bigarren egitera goaz, ja. 3, 2, 1, goaz. Oso ondo. Azkena ja. Prest, 3, 2, 1, goaz. Eta ama, bale, oso ondo, eta bukatzeko, bai? Belauneko, bai? Hanka, larogeita marko gota, beste horretiko, eta hemen, bai? Pisu aurrera gota, oiatu, bai? Eta eskurekin, gora. Bai? Prest gaude? 3 alde bakoitzera. 10 eta listo. Prest, 3, 2, 1, ja. Laketa.
Aldaketa, jarraian, venga! Aldaketa! Ondo, zure ritmora, eta disfrutatu. Azkena, 10 eta listo. Azkena, venga, goazen, arnasa, goazen. Eta 10, oso ondo. Estiramendu batzuk. Oso ondo. Lehenengo bularra estiratuko dugu, bai? Ozen be, bai, pareta da dakazute, bai? Tira, bai? Jarri eta tira. Oso ondo, entrenamendu gogorra eta luzea gaurkoa, atera da polita. Bularra eta osada. Aldaketa. Ondo estiratu. Luzaketan garrantzitsuak dira, bai? Flexibilitatea emateko muskuluei. Oso ondo. Eta dosaba. Bai, bizkarra. Esoak aurrera. Esoak aurrera. Eta ipurdia atzera. Eta goazen hor. Arnasa hartu, bota. Eta listo, bale. Oso ondo. Espero dut asko gustatu izatea, bai? Eta disfrutatu izatea, bai? Animo!